Ofizioz erakasle, Petiana Izagerrek lan berri bat hasi du joan den astean. Martxoaren 15ean, Donapaleutarrek herriko auzapez berri izendatu dute. Asuanta egona 6 urtez, hautetsiak Charles Masondoren segida hartzen du eta burua jadanik dosieretan sartua du. Asiak iralanean bai berehala, bizi berri bat ala ere, zenta nahiz eta Donapaleko izan eta Donapaleko jendeak ezautzen ninduen, hor, oino gehiago ezaunaniz eta baitut solicitazioniak karriketan, jendeak gelditzen hau, gehienetan goresteko edo zoriontzeko, zinez plazer bat da hori ere, baina asiak dira ere galderak pausatzen eta zer giren duzie, eta horrentzat zer da pentsatia, eta bora. Bere erriko bizian betidanik implikatua, Petiana Izager 45 urte, Donapaleuko lehen auzapez abertzalea da. Etiketarik gabeko zerrenda batekin hautatua, abian diren proiektuak gauzatuko ditu lehenik, merkatu estaliaren zahar berritzearekin hasiz. Mitrak pausatzen hasia dira, zurgintza guzia egina da. Helburua da leku hori ez baizik merkaturako erabiltzea, baizik eta ahalaz eguneroko bizian, guna eginuke ala ere leku hori biziarazi eta finalki zentro guzia okupatu, Donapaleuk bere dinamika atxik dezan. Donapaleu azken urte hauetan garatu den herria 2300 bizitzaile kondaditu gaur egun. Jendea etorri da azken urteetan eta horrean hori ere bat dugu asumitu, horretako bat dugu gauza batzuk garatu, ekipamendu batzuk garatu, mugikortasunik kasu eginez, biziki. Gero baitugu puntu azkarrak, kulturalki aberatsak gira, mediateka, zinemak, elkarte andana badugu eta biziki dinamikoak direnak, hori behar dugu sustatu. Donapaleuko herriak bestalde beste proiektu batzu sustengatuko ditu hemen WWF Aisialdi Zentro Ohiaren gunean, Seaskaren Liseo berria, baita familiarik ez duten aurrak errezebituko dituen herriska baten sortzea.